Gazte, zuetzako. Eta, bai, eta hau haizi. Gure taldea. Hau tenemos bat. Eskerrik asko beretzerako bidean. Bai, bai. Bai. Relajatuta. Eta ni ere monjetan ikasian aurre, nada ere gauza. Eta goizka bat pretzela, behar duke. Igual, ¿Bello? Igual nik ere hemen dikin, ez? Vale. Nik ere hemen dikin. Zaldea? Bueno. Ez kosta itzaldia, bako. Beste da. Uste mikrofona, zer da behar?
Arratsaldeon. Lehenengo eta behin, mila esker, zuen presentziagatik. Atsegin handiz hartzen zaituztegu, eta espero dugu gaurko saiotxo hau ere zuentzat atsegina izatea. Hasiko gara Beñatekin, Beñate Antxustegi, bai? Eta kantatuko digu kantatxo bat, izarkia. Prestatu dute mundu guztiak bezala Durango daukagu helburu, bai? Hauek aspalditik ari dira lanean olako kantagintzan, eta gaur kantatuko digu kantatxo bat. Gero igual asko gustatzen bat zaizu eta beste bat eskatzen bat dute, igual beste bat ere kantatuko duke. Ez du zentzik esan, Eta, bueno, tokatzen zait baita ere Asisko aurkestea, bai? Kantaria nahiko erresa izan da bezala, Asisko aurkestea oso komplikatua da. Bea gizon sinplea da, baina bere lana komplikatua da. Batez ere, irudigilea, marrazkigileak, komikigariak, umorearekin lana egiten duen jendeak, beti relazionatu egiten dalako txisteakin eta gauza sinpleakin, eta oso zaila da umorez gauza serioak tratatzea. Batzuentzat bentsat, pentsa ezina. Ia eskontezina dira umorea eta gauza serioak egitea. Baina Asiskoak erakutsiko digu gauza sakonak egin daitezkela irudiaren bidez. Eta umorez. Modu honean tratatua eta gauzak esplikatzeko, adierazteko eta jendeari helerazteko umorea tresna oso erabilgarria bezala. Bere gaia, Navarraldekin egin duen komiki horrek Nafarroa bere gaina, ez dakit nik oso ondo zer esan nahi duen, ez dakit Nafarroa beherea da, Nafarroaren bere gaina, ez dakit, baina zerikusia badauka Nafarroarekin, fijo. Eta badauka Nafarroaren garai, gu guztion garai zehaz batekin. Nafarroako konkista esaten badizuet, gehienoi etorriko zaizuen 1512, segidan. Baina 1512an uztaila hartan, Albako dukea sartu zen Iruñan, eta han izan zen Nafarroa konkistatzeko beste egun bat, prozesu guztiaren momentutxo bat. Lehenagotik beste konkista batzuk izan ziren. Eta 1512tik aurrera ere jarraitu zuten Gaztela eta Frankoak konkistatu nahian, eta egon zen oldartze bat Nafarroen ikuspegitik ere. Horietako pasadizo batean, 1620, hortxe goien. Eta Nafarroako ikurrekin edo, zerikusia edo esaten du, beak interpretatzen du eta berak esaten du, eta, segurazko horrela izango da. Eta 1512-tik 1620, hor badago prozeso bat oso gutxik ezagutzen duguna. Denok sartzen ditut barruan. Nafarroako konkista esaten dudanean 1512 eta denok pensatzen dugu Nafarro garaia. Gaur egun ezagutzen dugun Nafarro garaia. Baina ez, Albako dukearen tropak Garaziraino sartu ziren. Hau da, Nafarroa behera ere konkistatu zuten. Sarraskitu, txikitu egin zuten. Baina ez zuten lortu hegoaldeko Nafarro garaiarekin lortu zutena. Ez zuten konkista hori mantendu ahal izan. Hor, gauza asko gertatu ziren. Baina batez ere gertatu zen Nafarroak bere independentzia mantendu duzuela Pirineos iparraldeko tartetxo horretan. Oso egoera komplikatuan txikia zalako, baina zen erresuma txikia, baina oso oparoa. Eman nahi zuet eskerrak baita ere modako gazteluaren partetik, zen nik esan dudanaren guzti hortatik aurrera Asiskok esplikatuko ditu.
lehendabizi Beñatek kantatuko digu, eta konbidapena egiten dizuegu Motako gazteluaren ekitaldietara, beraien berri jakiteko edo hurbiltzera, eta baita ere Navarralderen ikuspegitik lanean ari beranez, Navarraldera hurbiltzea ere bai, eta Navarraldeko eta Motako gaztelua elkarteko partaide izatera. Beraz, nereak amaituz, Beñat, zure txanda, eta esan dagoa, disfrutatu, gozatu eta ikasi. Lasai bizi, ez dago ezer gehiago, zer zara zu, ez zara arrisku, pentsatzen dituzunak, aukeratzen dizkizu, logika du. Izaki bat badugu barnean arbasoak, ahoko hitzetan kandela itzaliak, ez dira bortzen urtetan, eta sua galtzen da mendetan. Bateriarekin, saxofoiarekin, eta hola da, baina gitarra ikuska soia gatzen da. Lasai bizi, ez dago ezer gehiago, zer zara zu, ez zara arrisku, pentsatzen aukeratzen dizkizu, logika du, dependentzia hautatu. Dependentzia hautatu. Dependentzia hautatu. Eskerrik asko. Mil esker. Entzuten da? Honekin edo gabe berdin edo... Ez? Orain hobeki. Ederki. Arratsaldeon.
plan bat eginen dut nire parte hartzearena, norberak jakin dezan ze momentutan garen, eta asko falta ote den, eta gainateko guztia. Orduan, badakizue, bueno, hau antxoa bada, gutxi gora bereako antxoa bat, eta antxoanik 3 parte, esplikatzeko komiki honetan zer egin dudan. Batetik, burua, eta hemen markatuko gu data bat, erdiko trontzoa, eta hau importantena da, eta normalean familia numerosuetan eta gehien bataiatzen dena, ez? Eta erdiko trontzoa bukarako utziko dut, hemen dugu beste buztana eman diezaiokegu data hau, ikusten da data? Miopeak zaretenak nahi bauzu hurbildu pixkat, ni holakoa naiz. Eta hemen ja, buztanaren buztana eman dezagun ja dena kontatzeko 1780. Zuzue, domotika dago. Beraz, 1527, 1620 eta 1780. Hiruetan, urrian, 10. hilabetean, eta hiruetan sartu dut nik, anekdota gisa edo nola erran, badakizue urria izaten dela hilabetea, uso pasaia izaten da, uso pasea, hor Lituaniatik eta etortzen direla, Euskal Herrian barrena pasatuz, Afrikara buruz, eta hemen normalean saretegiarekin topo egiten dute, eta asko eta asko ezagelditzen, beste batzu landetatik pasatzen dira. Orduan, iparraldetik hegoaldera doazen usoak. 3 data horietan. Lehenbiziko data, 1527an, behinik erran bezala, Espainiak, behin gotortu Nafarroa garaian, ohartu ziren, bagitzue Afrikako fronterak nola eginak izan diren, eta Europakoak ere bai, taktika artilleroaren arabera. Nondik pasatzen aldiren kainoiak, noiz arte egiten alden gerra, eta topografoek egin dituzte mugak. Eta orduan, espainolak hartu ziren Nafarroa berea oso zaila zela txikitzen, udaberrian, udan eta hor nunbait, baina elurra heldu zelarik eta abortuak zerratzen zirelarik, orduan naiz eta garnizio espainola bat izan, Don Ibane Garaziko fortean, eta besteren bat sakabanatu Arrokabrunan edo besteren batean, oso zaila zela atxikitzea. Gaina ikusirik nafartarrak ez zirela bat ere dominazioaren alde. Nafarroa garaian ere ez, baina hor topografiak eta beste legeak markatzen ditu. Orduan, 1527ko urriaren 10ean, espainolek pasatu zuten Ibañeta azkeneko aldiz. Hori bai dela berri egun baterako data polita. Eta gaina oso erresa oroitzen, 10aren 10. Ez ziren sekulan itzuliko Nafarroa berera, eta gainera da liberatu den lehenbiziko herria Espainiako imperiotik, Luxemburg edo Flandria edo Filipinak edo Kuba edo beste dozein, baino lehenago Nafarroa ja, ez Nafarroa osoa, Nafarroako parte bat bederen subirano gelditu zen. Eta subirano gelditu zen mende batez. Eta hori da, mende hori, parentesi hori dugula txertatua gure ikasketetan, gure buruan, gure memorian, gure estetikan, ernazimendu betea eman zen hemen, tarte honetan, hor Euskaldunontzako mende bat dizdiranta izan zen, Etxeparek kantatu zuen euskarari Nafarroa libretik, badakizue, Jeralarretik edo Sarasketatik, nahi den bezala, 1572an argitaratu zen Biblia euskaraz, Nafarroako erreginak eta Nafarroako estaduek komandaturik. Eta horren Leizarraga hundiak, osatu zuen bere ekipoa, Tartaz, Tardetz, Landetxeberri eta beste jakintzu batzuen artean, eta finkatu egin zuten euskara nazionala. Luterrek Alemanian, 30 urte lehenago egina zuen bezala Alemanierarekin.
berak finkatu zuen Alemania modernoa Biblia itzultzarekin. Hemen ere, eta hemengo estadu nagusietan, Nafarroko estadu nagusietan, izateko goi kargutako postua lortzeko behartzen izan tekstualki nafartarra nazioz eta mintzairaz. Erran baita euskalduna. Hori, parentesi hori badugu, gure kurrikulumetan hainbeste dugu desikasteko eta hainbeste berriz ere rekuperatzeko, berreskuratzeko. Mende horretan, bueno, erreforma badakizue, naiz sartuko, baina Europan eman zen, herri askotan, eman zen erreformarako erlijio kontu. Nafarro izan zen horietako bat, Flandria, Inglaterra eta beste batzuekin batera. Eta halako batean gelditu zen anomalia bat, zen Europa hain herri meridional batean, inork ez zuen eta ez hain goizik ere hautatu erreforma, hain manera argi batez. Eta suertatu bi imperio papista eta bi imperio ultra absolutista eta katolikoen artean, Nafarroa. Nafarroako foruaren arabera lehenbiziko legeak zioen Nafarroa bat da eta ez da zatikatzen ahal. Espainolez idatzia zen, baina hori bera, bat da eta ez da zatikatzen ahal. Imperioen historiangatik, artilleria, tal, zatikatu izan zen. Baina, estadu horrek, gure estaduak, oraindik mende hortan, zeitu zuen. Data pare bat aipatzea besterik gabe, ze gauzak eta ze gutxi dakigun denok behinik erranduen bezala. Ez da kasualidadea, herri menderatua garen aldetik, taukatua eta zatikatua, orduan gure mugarri nazionala, gure eroiak, gure erraldoiak, edo ez ditugu ezagutzen, edo batzutan kriminalizatuak, edo aipatu dut Joan Hirugarrenak eskatua ziola urte honetan, Leizarragari enkargatu zion lana, Biblia euskaraz. Eta mila ongi eri naiz, bai. Hemen gara. Aberria pixkat galtzen naizen. Hemen enkargua, eta hemen, Nafarroako erregina garbitu egin zuten. Pozoindu egin zuten, Parisen, hil egin zuten. Urte hortan eman zen San Bartelemi izeneko gaua, historian enaiz sartuko, baina, badakizue, ospatu zirela Parisen, Nafarroako printzearen eta Frantziako printzesaren arteko ezkontzak, hain zuzen ere, bata protestantea, nafartarra, eta bestea katolikoa. Eta hori izan zen trampa bat. Zeren komidatu guztia, protestante guztia Parisera sartu zirelarik, meditsitarrek eta papistek egin zutena, Pariseko ateak itxi eta garbitu, sarraskitu egin zituzten Frantziako, Bearnoko, Nafarroako protestante, izan zituzten guztiak. Espainian ari ziren bitartan inkisizio betean, eta Frantzian San Bartelemi, Nafarroako erregina garbitua, eta hor bada data bat, ere, oso gutxi esplikatu izan zaiguna, bien artekoan, izan zela, bi imperio etxaien artean, izan zen bilera sekretu bat, Baionan. Baionako bilera sekretuan elkartu ziren Frantziako erreginak eta Albako dukea, Espainiako enperadorea etzen joan, Albako dukea eta goi buru batzuk, kezkatua baitziren anomalia hortaz, nola Nafarroak irauten altzuen protestante, nola Nafarroak irauten altzuen Nafarroa subirano, Nafarroa, orduan, hemendik ona, bilera ura, eta gero, erregina garbitu, eta aurrera. Erregina horren semea ere, Nafarroako errege eta Frantziako aldi beran izan zera, ura ere garbitu zuten, Parisen. Hori famatua da, Henri Hirugarrena, laugarrena Frantziakoa, eta nahiz eta bi koroak izan, erregeak berak, sekulan ez zituen batu bi erresuma, bi estaduak, ezberdina baitziren, legez, egituraz, ohiturez eta dena. Eta pasatzen gara ondoko erregea, eta ondoko erregea izan zen Frantziako eta Nafarrokoa ere bai, Parisen, Luis Hirugarrena, absolutismo betean, eta momentu batez
Frantziako konseiluak, Richelieu buru eta Meditxitarrak eta, deliberatzen dute hobe dela Nafarroa badazpada ere lotzea betirako Frantziari. Eta 1620ko urriaren hasieran, beste uso pase bat, iparraldetik hegoaldera sekulako armada imperiala abiatu zen Parisetik Pirineora buruz. Badakigu Espainiar diplomatikoen bidez, izutuak zeudela ustez eta Pirineo pastu bertzutela eta Nafarroa garaia berriz ere liberatu. Baina, etzen olakorik izan, sartu ziren Biarnon, eta Biarnon, hau baldin bada gutxi gora bera, gelditzen zen erresuma subiranoa, Donapaleu buru zela momentu hartan, hemen dago gutxi gora bera Biarnoa, Xuiberoa eta Lapurdi, eta hemen Enrique Bigarrena Zangozako erregea, Zangozan sortua eta exiliatu behar izan zena, berak fortifikatu zuen, gotortu zuen Nabarrenkoxe. Ura baitzen giltza, edo Horreagatik, edo Sonportetik pasatuzkero, eta baita Frantziaren aurrean. Eta hau zen, Nafarroako eta Biarnoko giltza, Nabarrenkoxe. Balio du, bizitatzera joatea, ez da inurrun, eta, bueno, orduan, Frantziako erregeak hartu zuen Nabarrenkoxe, eta ja, erresistentzia posible guztia neutralizatua, orduan, eman zuen bere diktat. Ediktu erraten zaio, diktat erraten latzaio, berak inposaturiko lege bat. Berak inposaturiko lege bat, Frantzian barna izaten alda, baina berak Nafarroari inposatu zion. Nik komikian txertatu dut, aluzinantea da nolakoa den, irakurriko zuen komikian nahi bauzue, eta bestea aipatzen du, hemendik aurrera, Nafarroan aterako diren paper guziak frantsesez beharko dira izan. Mende honetan, askatasun tazito bat zegoen hizkuntzaren hautuan. Nafarroko txantzilerian, parlamentuan eta agertzen ziren paperak, egiten ziren biarnesez asko, euskaraz bakan batzuk, espainolez ez gutxi, eta frantsesez oso gutxi. Eta momentu honetan ja, inposatzen da beste frantsesa, inposatzen da beste Donapaleuko Nafarroko Tribunal Subiranoa desagertu zela eta pastu zela Pauera. Eta han batu Paueko beste justizia oso diferente batekin eta sortu Parlament de Navar delako hori. Nafarroko parlamentua hemendik kanpo. Ikusiko dugu ze kexak zituzten nafartarrak, zeren foruaren arabera nafartarrak ez ziren atera behar erresumatik epaituak izatera kanpora. Pentsa, bueno, hori kontatzen aldiegu Audientzia Nazional Espainolakoari edo Aulsasuko kasua, eta momentu hartan, eta mendetan nafartarra behartzen beti Nafarroan epaituak izan, eta epaile nafartarrak. Eta momentu honetan, ediktua eman zenean, nafartarre gaina errantzuten, ez, lege kontraktual baten arabera, forua hori da kontratu bat, herriaren eta printzearen artean, lege kontraktual baten arabera, erreginak behartua daude justizia matera guri Nafarroan, eta euskaraz. Eta hain Pauera bortxatzen gaitu joatera, erdaldun batzuen gana, eta gure herria ezten batera, eta gure justizia ezten batera. Hau, erdiko trontzuan, sartu naiz momentu batez, eta ja pixkat zer resistentzia izan zen. Bueno, zer nahi gizaz, hemen delako inposatu zen ura, Nafarroan etzen sekulan onartu izan. Bai Nafarroako sindikoak, bai estado nagusiek, bai 169 urtez, deklaratu zuten delako ediktua, nulo de todo efecto y valor, eta ez gertatua. Etzen sekulan onartu izan. Urtez urte, Nafarroako estado nagusiek, 169 urtez, errefusatu zuten baita tramitera hartzea ere. Iritsiko gara buztanera, eta momentu batez, badakizue, Frantzian iraultza bat hasi dutela, gero imperio bilakatuko dena, baina momentu hartan, ari direla, konbokatu dituztela, estadu nagusiak Frantzian, Parisen. Eta Nafarroak erabaki du ez joatea. Eta memorial bat bidali du, liburuan txertatu ditut elbide
nola diro, xerkatzeko dokumentuak oso interesgarria dira, momentu hortan Nafarroako estadu nagusiek hartute, ez, deialdi hori da antikonstituzionala guretzako, legez kanpokoa, gu ez gara frantsesak, gu joaten baldin bagarara, orduan ari gara onartzen balidoa dela, eta beti zeitzen dugu erraten nulua izan dela, eta ez dugu onartzen. Eta gero bukatzen dute gauza oso politarranez, olako zerbait, gure diputatuek zor diote geroari, gure nazioaren ez dakizer, eta beren konportamendua. Hor, tekstualki, zerean komikian sartu dut. Eta kontua da, 1989an izan zen delako Asamblea Nazionala, barkatu, nafartarrek ordan deliberatu ez joatea, ez ziren joan, lapurtarrak joan ziren, bueno, beranduta historio, xuberotar bakar bat joan zen, estadua Nafarroa zen, eta Nafarroak ez zuen diputaturik igorri. Ordan, ondoko urteko urriaren 12an, data itxusia alde askotati guretako, Frantziako zerran behar den, Asamblea Nazional horrek edo, Frantziak direktamente baitu egin zuten Nafarroako estadua. Ja, etzen sekulan agertuko baitu. Baitu legez kontra biztan dena, ez? Bueno, hau nola kontatu dudan. Eta orduan, herriko trontzoa, hori bai dela oso gauza interesantea, oso goxoa erdiko trontzoa bakizue, zirezala, hemen. Erdiko trontzoa da, ikusirik zer zetorren, Nafarroako autoridade nagusia, erranai baita parlamentuko burua, edo xantzileriako burua nahi zuen bezala, hau zen Lostau izeneko beharnez bat, baina ezkondu zen nafartar batekin, eta estado nagusiek nazionalizatu zuten nafartar. Eta bera zen, erran bezala, gure erakundetako aginte gorena. Berak idatzi zuen, 1917 abenduan, liburu bat zoragarria. Liburu hori baita ere sartua dute helbidea, sartzen altzate interneten eta irakurri originala. Liburu horretan kontatzen du, batetik estetikaren aldetik kontatuko du zerbait, momentu hortan eta pixka bat, beste dosiar txiki bat irekitzen dut, eta da literatura barrokoaren barruan, nonbait, badire joera batzuk edo ezaugarri batzuk. Horietako bada, renazimendua eta pasaturik barrokoa da beste urratz bat. Barrokoan jorratzen diren gaiak askotan dira ez egonkortasuna, metamorfosia, aldaketa, teatro barrokoa ere olakoa da, eta hor, liburu hortan agertzen da hori nabarmen, esplikatuko dizuet. Agertzen da ere bai, momentu hartaraino, bazegoen delako geozentrismo bat, jendeak uste zuen lurra zela unibertsoaren epizentroa. Horran hasten da heliozentrismoa, ez eguzkia da hemen, eta guari gara inguruka. Hori ere, harritzekoa. Eta gero, estetikaren aldetik, zoragarria da, nik erdiko trontzo hori kontatzeko sartu ditut 3 pertsonaia horiek, eta gehiago, horiek dire, Donapaleura joaten baldin bazarete, kale nagusian, eta lehengo eliza protestantaren aurrean, hor dago Erdoizea, etxe bat, Allande hoien hart ezkondu zen etxea. Emaztea zuen Joana Erdoi, eta Erdoizean, oraindik hor daude fatxadan eta alde batean, eskultura batzuk, zoragarriak, barroko garaikoak ere bai, holako 3 burudun gizon bat, pixkat Angel Rekalde ematen duena, bereziki, pixkat aserre dagoen hori. Eta gero, Andere bat, horraiz, Andere bat ere, eta gero Deabru bat, eta beste personaia batzu, zoragarriak, oso metamorfosi historio. Horiek sartu ditut komikian kontatzeko emateko irudia Lostauk kontatzen duen horri. Eta, Lostauk zerraten du, gutxi gora bera, eta irakurriko zuen komikien ebauze, ematen ditu adibide batzuk hain polita, metafora batzuk. Eguzkia ez daiteke ilargi izan, ez da ilargia eguzki ere. Nafarroa ez daiteke frantses izan.
zeren Frantziare ez baita Nafarra. Olako razonamendu batzuk ematen ditu zoragarriak. Eta horiek guztiak eman ditut gero delako metamorfosiaren inguruan erraten du. Eta horrela, hola segitzen baldin badugu, nafartarrak bilakatuko gara frantses. Ignominia eta lotxa. Ostia, dotorea, ez? Olako gauzak nola ez ditugu gehiago ezagutzen jorratzen eta Baxe Nafarroako ikastoletan banatzen, ez? Atean, behintzat. Egiten ditu, konparazioak ematen du argumentario bat, zoragarria, ze injustizia ikaragarria den delako hori. Bueno, delako liburu hori, erran bezala, oraiko egunean Galikan dago, Biblioteka Frantses Nazionala Frantsesa, eren hortan, egunean, sartzen baldin bazarete. Bestela duela gutxi, mintzoa argitaletxekoek aurkitu dute ere bai, variante txiki batzuekin, olako bat, Holandan edo non baiten. Eta orduan, bi tekstuen artean, badire ezberdintasun txiki batzu, nik bietatik hartu ditut metafora batzuk, eta hori guztia kokatu dut. Nila bukatzen ari naiz, beraz, egin dugu burua, buztana, erdiko trontzoa, eta ez dakit zerbait uzten dudan. Bauzue galdera erresik, bestela? Frantsesez. Originala, bai. Originala frantsesez. Nik iardespena eman diot izena, repons du izena, zeren da, iardespen bat edo erantzun bat, lostauk egiten dio Laforz izeneko goi funtzionario bati, hori baita erregeren bigarrena Biarnon. Erregeren, olako gobernador, prefeta bat, gara hartako prefeta bat. Eta orduan, erantzuna egiten dio Laforzeri, errateko segitzeko bidortatik ez dela zuzena. Eta gero bukaera ere bai, tekstuaren bukaera zoragarria da, ez du etzipenik agertzen, erraten du, eta hala ere, estadu hau desagertu beharko balitz orain, eta koroa lurrera erori, eta, koroa gaitezen guk, konstantziaz eta jarraikortasunean eta hola, ura berpizteko bidea hor baita. Uzten du gauza, ikusiz apisonadora heldu zaigula, indar korrelazioa beste badela, baina bukaera hor uzten du. Eta jakina delito hauek ez baitute preskribatzen, eta orduan, honen ondorio politikotako bada, espainolek badakigu ze paper duten hemen agintzeko, tankeak. Legearen aldetik ez dago sekulan guk ez dugu izenpetu gure likidazioa. Tarran, bai, zuek agindu gure baratzean, ez dago. Hori bagenekien, tankeek dutela agintzen hemen. Eta hemen ere oso argi gelditzen da gauza bera. Nafarroako estadu nagusiek ez zutela sekulan ez izenpetu, ez onartu ere delako ura, ez orduan ez iraultza garaian, eta Frantziak egin zuen, tanke gehiago zituzten guk baino, eta hortan sartzen da Polberelen razonamendua, hemen Nafarroko sindikoa, momentu hortan, Polberel izeneko tipo oso argi bat, eta han berak erraten zuen, hemen foruan, Nafarroko foruan, bada funtsezko lege bat. Eta lege horren arabera, ez da jaberik, ez nagusirik, tituluri gabe. Tituluri gabe ez da nagusirik hemen. Erakut ze titulo duzuen zuek hemen agintzeko. Hoi zoragarria da. Beste galdera erresago bat? Horez? Den argi dago, einen dugu orain azterketa bat. Gaur presentatzen ari gaituk hemen, ordan hemen digoiti eginen diago bai itzulia, Euskal Herri guztian barrena. Euskal Herri guztian barrena. Gero, Baxe Nafarroaren konzeptua ere bai, biztan dena, Baxe Nafarroarik etzen independente edo osorik, Nafarroa osorik zen garaian, foruaren arabera, Nafarroa ez da
Nafarroa bada eta ez da zatikatzen ahal. Hoi, gure legea. Besteen legeak agindu du tanken laguntzaz. Gure legeak erraten zen ezin zela. Baxe Nafarroarik etzen, 16. mendeko inbasioaren aurretik. Gero izan du konstrukto bat, eraiki da Nafarroa berea kontzeptua esplikatzeko, baina askoz beranduago. Mende hortan, oraindik izan da Nafarroa librea, ura zen. Eta horrengatik, behinik aipatzen zuena, tituloa Nafarroa beherea, erran bezala hori konstrukto berriagoa da, oraiko egunean erabiltzen da, zergatik ez, baina garai hartan Lostauk ez zuen ezagutu. Polbereleen garaian ja ezagutzen zen, baina beherea, baina bere gaina, badakizu bere gaina sinonimoa dela, independente edo libre edo nahi duzuen bezala. Orduan, momentu hartan ere bai, onartu ez zuten bezala gure arbasoek zer aura, injustizia aura, ez orduan ez gerora ere, hori errateko ez dela Nafarroa behereko afera bakarrik. Ez da Frantzia, eske iparraldea beste konstrukto bat da. Ez dakigu nola izendatu ongi gure herriaren parte horri, eta horren asmatugu iparraldea. Asmo honez, segurazki, baina askotan baliatzen dugu hori joker bat bezala arte, bai hori iparraldea, beste zerbait da. Eta askotan erraten dugu, bai, eske han diferentea zen hemen, hemen eta han. Hemen, Euskal Herrian, Baxe Nafarroan ere, Gipuzkoan, eta behere gaina errateko ere bai, Nafarroa libre, eta hoxe ez dela Nafarroa beherekoen afera edo xuberotarrena edo Frantzia ez aizer. Ez, Frantziak debekatzen baldin badu hizkuntza zeretan, institutoetan ezakin non, edo denon afera da, Euskaldun guztion afera da. Denona da. Ez utzi iparraldekoen dako. Guretako afera oso problema handia da. Bai? Bale. Oso ongi portatzen nahi zaite zen oraindik erantzunak badaki izkit, baina ez da hola beti izanen, ez pentsa. Bueno, lehenbiziko zuzenketa alu bat, ez da, 7. merindaderik ez da, 6. merindadea izatekotan, baina hori ere ez da. Ja, kontatuko dute, montatez. Lehenbiziko gauza, 7, hemen bai dela Nafarroa libre gelditu zen hortan, bai dela 7 eskualde, 7 errepikatzen da hemen herri honetan, hori da Amikuze, Ostibarre eta besteak ez, Hortzaitze, Garazi, Baigorri eta Landibarre, 7 dira. Baina ez da izan sekulan merindad egiturarik ez du izan sekulan. Tekstu zaharretan, Ameripiko eta Erdi Aroko testuetara joan ezkero, aipatzen dago beti dela baskoz. Baskoz, hemen Navarri eginen bezala, Navarri eginen, bakigun bezala, hegoalde guztiko, erran dezagun, Pikodek erraten du, bai, Bizkaian eta Araban, gizon Nafarrak, eta gizon Nafarra etzen oporretara joan zen bat, zen Gipuzkoa eta Bizkaiko eta zereko Nafarra zen Pirineo aldeontakoa erran dezagun, eta basko, latinez eta basko zen bestaldekoa. Eta Pikodek erraten du gaina bai, nafartarra beltzagoa da, eguzkiak gehiago jotzen baitu, eta berriz baskoa ez da euskalduna, baskoa zen beste zerbait, hemendik gora bizi zen jendea, populu bat, ez? Gero, ja Nafarroa garairi edo ja egituratu denean erresuman berean, eta hori aspaldiko denboretatik, ja pensa Baskonia eta zenbat mendetan eta hola, baina aro historikoago batean badakigu Antso 6. Hemengo nobleek eta basailutza ematen ziotela Iruñari eta bar aspaldiko denboretatik ja lotua dela. Eta gero, segitzen zaio erraten baskoz, hau batzutan Labort eta Sola, baskoz, Tierra de Baskos edo Ultrapuertos, eta honek parte egiten du Nafarroako merindadearena. Tierra de Baskos, baina Nafarroako Iruñeko merindadean. Horran, beti izan dira 5 merindade,
eta baskos, ultrapuertos edo bortu zaraindi, ez dakigu nola erran behar den euskaraz, ura izan da Iruñeko merindadearen parte. Aklaratu dut, nire ustez, ire ustez ez, bueno. Ez da merindade izan. Gero oso polita da, hori ere kontatzen zaigun, beste historieta bat ere bai, ez? Nola ez dugun kurrikulum propiorik, nola ez dugu, hori historia ez dugu ezagutzen, agertzen da Oienart bezalako erraldoi bat, xuberotarra, historia Euskal Herri oso hartu duena ikergai, euskal poesia sortu duena, atsotit zaharrak bildu dituena, 1600 eta piko garrenean, egin duena liburu bat de la injusta, memoria histórica de la injusta ocupación y retención de Navarra por los españoles. Eta kao, batzuk ataratzen dira, eske pro-frantzesa zen, eta horrengatik, eraten zuen, zer ezaki zer, eta hola, ez? Ja, adibidez, Lostau honek badu liburu hau, badu beste liburu bat, hori ere emana dut lotura, Nafarroako soldadua, frantsesez idatziare bai, eta liburu hortan kitzikatzen du Frantziako erregea, Nafarroa garaia berriz ere berkonkista, berlibera dezan. Fan errateko, ez izan dudarik, Nafarroa guzia altxatuko da zurekin batera, Espainiako errege ari da usurpatzen zurea den hori eta hori eta hori. Orduan, Lostau ari da Frantziaren aurrean Nafarro defenditzen, baina Espainiaren kontra ere ari da. Ostean, zergatik du gain ez ezaguna Lostau, ez? Honekin, erran behar nuen beste zerbait, Oienart eta nola kontatzen zaigun, mapa batzu dire zoragarriak, 17. mendean, 18. oraindik mapa batzuk, eta agertzen da, nolari diren bi imperioen artean, beren muga egin nahian. Ikusten dugu, beti etxaia dira, baina baldin bada euskaldunen kontra badakite, bilera sekretuak egiten, gero guz eratzeko, sorgin prozesuak, sorginak gure arbasoak ziren. Eta hori ere, eman izan zen, Ainoan elkartu ziren Logroñoko inkizidoreak eta Lankreren gizonak. Momentu hortan aizen garbitzen, Urdazubi, erreka osoa, hasi Urdazubin, eta bukatu Loizunen. Eta elkartu ziren, nola egiten altzuten, alik eta hobekien zera hau menderatu, ez? Eta momentu batez, beren fronterari ere egiten, beren ustez, beti bezala artilleriaren arabera, eta badiren mapa batzu zoragarriak, batzu frantsesak, eta horren ematen da hemen, baxe Nafarroako, Nafarroako erresuma, hemendik segitzen du Nafarroako erresuma, eta parentesi artean, espainolek usurpaturik. Sano, dotore, gauza behar diren bezala, erran, ez? Eta alakoetan erran bezala, batzuk ateratzen dira, gure komplejo txiki haundi horiekin, eske hori ziren pro-Frantzia anti-espainolak, eta... Ja, herri honetan, ezin dugu permititu gure buruari izatea edukitzea heroi nazional bat. Zumalakarregi, militarra zen oso fatxa. Joan hirugarrena, monarkia, kaka. Ulertzen da? Adibidez, joan den astean, eta oso berri, besterik gaberrateko, atera dute Goethek idatzitako liburua, Gramont zen, hori borratu, izena enaiz zoroitzen. Gero Beethovenek ere atera zuen sinfonia bat, eta izan zen Flandriako patriota bat. Patriota ez da zera anakronismo bat. Flandriarrek, libre direnez, kontatzen dute patriota bat izan zela, Albako dukeak garbitu zuela, eta oroiko gunean heroi nazionala da, Bruselako plazan hor dago plaka bat, eta noble bat zen, eta noble ustel bat. Flandriarrek badakite espainolen kontra bizia berare eman zuela, eta heroi nazional bat daukate han. Eta berria da, katalanez eman dutela bigarren aldiz, lehenbiziko aldiz eman zutenean, gero frankistek eta garbitu zuten editorea, eta bigarren aldiz, sarrera, prologoa egin du Puigdemontek Waterlootik. Eta oso polita zen erraten du, eske Nafarro, Espainiako tirania, orduan, eta orain ere erraten du. Pues claro, baietz. Historia kokatua zaudelarik eta ja libretzat duzulako zure burua, hemen ez, hemen herri honetan ezin dugu. Mirande, eske zen pronazi. Nor dugu heroi nazional bat hemen? Denoi aterako dizkiogu bere itzalak.
eta lostau, hoien hart, ez dakit. Bueno, ja, barkatu mitina, baina... Hau txilik. Egiazki ari haiz? A ber, behar dut kontratakatzeko, behar dut trago handi bat, Ja. Zuek bereziki pixkat adin puska bat dugunok, eta hemen nik uste gehiengoa garela. Santutegia. Vale. Gipuzkoako patroia zein da? Fuera, ya está. Bizkaiko patroia zein da? Berbera eta? Zein da Bizkaiko? Valentin Berriotxoa. Valentin Berriotxoa, Elorrixoko semea. Irakurri dituzue amari bidali zizkion letrak misioetatik? Irakurri. Autogorrotoaren adibide garbiena. Gutxi gora bera, Madre, cuando madre morir, no poder ir al cielo porque saber castellano no sabe. Ahora ser vieja y doler cabeza. Pero si el madre no aprender castellano, no ir al cielo a ver a la hijo. Yo vivir como el reina, no preocuparse, su hijo Valentintxu, edo Valentin, edo. Bueno, burua moztu zioten, burua joana zuen, ja. Jana. Autogorroto. Hemen, Araban? Prudentzio. Bueno, hori behintzat apokrifoa da, hori ez da existitu, orduan ongi. Begia, hori asmaketa bat, erdi aroko asmaketa bat, jazta. Lapurdikoa. San León, apokrifoa, gezurra ere bai. Etorri zela baskoien zeratzera eta baskoi gaizto haiek eta gintzioten ere apokrifoa da, ez da existitu. Hemen, ez da patroi erraten aldugu, baina barnekaldeko santu handia, Ostibartar, Garikoitz, San Michel Garikoitz. Joaten baldin bazarte Ibarrera, bere etxea beti irekia dago, oso polita ikusteko garaibateko laborari etxean nola utzi duten, eta hola, paretetan hor daude berak errandako hitzak eta ipuak. Batean ematen du letra handiz, utziko banu nire euskaldun odola nagusitzera, galdurik nintzateke. Eta izan ere, bere bizi guztia eman zuen, bere euskaldun odolaren kontra toksina hartzen, eta izan da gero, jesuitak, baino integristago izan den, sekta baten sortzaile Frantzian superfrantzesa. Eta, bueno, eta hemen, Orduan, hemen, ez da ongi nola den, hemen dira bi patron, bata San Fermin, zorionez, existitu ez dena, hori ere apokrifoa da, erdi aroan asmatutako rollo bat, ustez eta erromatarren garean gezurra, eta bestea, San Saturnino Iruñekoa, eta hori ere asmaketa ba, hori apokrifoa da. Apokrifo, ernai baita, hori oso graziosa da, saltzen zatenean adibidez, Doneiako bideko webgune batean, edo zein zeretan, como cuenta la tradición, tradición, zeratik ez duzen baten, ipuin txinatarraren arabera, tradizioa da, tradizioa, ipuin espainola gehienetan, gure kasuan, baina ipuin txinatarra. Eta Nafarroan, besteko patroioa da, Xavier. Zer egin zuen Francisco Xavierrek Espainiako imperioa sartu zenean eta bere familia hiltzera kondenatu, gazteloa birrindu, herria suntzitu, herrikidea bortxatu, egin zien aurre? Antipodetara joan zen, Antipode, oza, urrunago ezin zen joan. Eta joan zen, ara edatzera bere mendekotasun, en fin, egia, Euskaldun mendekotasuna edatzera, ara, etzien aurregin. Gure etxetan zenbat misiolari izan dugu, zenbat monja, urrunera joaten zirenak, zenbat orain ONG eta nola dira hauek, errefuxiatuen aldeko zera joaten direnak ere bai. Garai hartan,
herria desegina dugula, eta betan gara bizia salbatzera ustez urruneko batzuei. San Francisco Xavier da ere bai, bueno, bere, Espainian baute patroia tipo bat, apokrifoa biztan dena, baina ibili zera moroi burua mozten, klabijoko bataian eta historio, ez? Eta gero mataindios, eramantzutera, Santiago mataindios, eta hola, ez? Bai, pues bueno, santu bat, bueno, ezpata batekin, ez? Edo Jean d'Arc, Juana de Arco, frantzesa, pues baitere, soldadu eta historio eta hola. Hemen, edo ez dira existitu, edo gure buraen kontra, edo koldarrak, urrunera joan direnak. Gure osaba misiolari bat, joaten zelari beti Gujerat aldera, Indiara, eta trenetik despeditzen zen, bueno, eutxe euskarari, mutilak, eutxe euskarari. Eta geldia di hemen, konpondu hau, konpondu etxea. Bueno, pues hori, holako santua ditugu, herri menderatu bati egokitzen zaizkinak, bai? Bai, Santa Cruz du patroia, baina ona, hori, bai, hori santutzat. Bai. Ez, hori ez. Bueno, baduzue beste zerbait? Beste galdera edo beste ustuten ere... Niri Angelek errandit labur egiteko gero jendeak erosi behartzuela komikia, ez hori zen, estratagema komertziala hori zen, Eta saiatu naiz labur izaten, larri kontatu dizuet. Gero, estetikaren aldetik kontatzea pixkat olako bigarren tinta urrezko, zilarrezko gauza bat, barrokoarekin zer ikusi izaten alduena, hori eman dut ere bai. Eta bai, azkeneko gauza erratea, bain zuzen ere, hemen kontatu nahi izan dudana batetik, azken batean, frantsesek gure herrian duten paperle, ez dute urriko usoek, baina derecho gehiagorik ez dutela herri honetan. Ez dute. Hori gauza, pasatzen dena, pasatuko dena, baina momentuz hemen ederki zorratzen ari direnak, eta berriz hoien kontra, pixkat, arrizko personaia horiek, Donapaleuko personaia horiek eman ditut, hemengo mintzoa. Azken batean, frantsesa dira zanpapie batzuk, frantsesa dire paperik ez duten batzuk, baina gure herrian nagusitu direnak, espainola bezala. Horren, hortaz ohartzea eta hildo hori jorratzea, horrek ez gaitu segurazki libre eginen, zuzenean, baina behintzat, ematen digu nolarran, zilegeitasuna berreskuratzeko kendu digutena. Hola, kontatu. Adibidez, bire, jake hemen dudan komikia, Lostauren diskursoaren parte bat, lehen, erabateko libertate urosaz edo zoriontsuaz, armaturi ginen, eta orain zori gaitzekoa gara gure hondamendian. Espainiak lehen kolpea jo zigun, gorputzaren atal nagusian, eta orain, frantses partzuerrak edo sozioak bere partea nahi du. Eta zatikatzen gaitu hainbeste, non hemendik aitzina ez baita Nafarroarik atzemanen ez baldin bada Frantzian eta Espainian barrena. Kontzientzia, Espainiak zein justizia, Frantzia zein justizia, eta zer etortzen alden. Erraten du bateratze hori monstruosoa dela, delako edikto hori bateratze hori monstruosoa dela, ala zinezko bateratze zintzuaren bidea ote da erresuma irenstea, erresuma batek beste erresuma bat irenstea, hori da zinezko bateratze zintzua. Gero aipatzen ditu Nafarroa garaiko herrikideak, eta erraten du gure konpatriotak, oso argi du, nor dituen konpatriotak, bestalde nola hobeki alegeratu Espainiarra, goi nafartarrei ikustarazten baldin badiegu Nafarroaren memoria lurperatu egin behar dugula, eta isilpeko zatikatze lotsagarriaren bitartez gure burua Frantziari lotu. Are gehiago,
tratu deitoragarri horrek erranaraziko die goi nafartarrei behin izan zirena gure konpatriotei. Galduri ginateke, ez bagina dagoeneko galdurik. Herri honen tragedia. Herri honen tragedia, Nafartarrak, goi nafartarrek pentsa dezaketela, galduri ginateke orain batuko bagina Frantziari, ez bagina ja galdurik Espainiak zanpatuak. Hoi da gure tragedia eta gure drama. Eta honek hitzez hitz eman ditu hemen. Eta, jakintzazu erran bezala, etzen erakunde zen. Erakunde hitza da plastilinazko hitz bat gure burua tronpatzeko asmatu duguna. Zer da erakundea? Zen, eta zen erakunde bat. Eta Eusko Jaurlaritza da erakunde bat. Hau instituzioak ziren, instituzio nazionalak. Parlamentua eta xantzilleria eta gainateko guztiak. Ez genuen ibili behar asmatzen ogasuna, neologismo horiek ez, Jaurlaritza, beste da legebiltzarra eta eskuduntzak. Zer dira horiek nazioarteko terminologian? Deus ez dira? Deus ez dira? Gure burarian gainatzen, hasteko nagusiari min ematen ez dion hitza, lehendakari, zer da lehendakari bat? Deus ez da? Ez da Deus? Ez dugu lehen ministro bat? Ez dugu errepublikarik? Du autogobernua, zer autogobernua? Deus ez da? Eta momentu hartan, gure parlamentuko buruak, parlamentu independente, libreko, soberanoko buruak, hori guziak idatzi zituen. Tartekatzen du batetik bere hostia txarra, batzutan bere beldurra, beste batzutan bere umorea, baina, pues hoxe. Nahi bauzue irakurri Erosi Angel Rekalderi, oso kontente gonen dela. Eta baldin bauzue beste galderarik, hemen naiz erantzuteko, eta bestela pote bat hartzera joteko ere gustura. Bai? Maingoa, bai. Bai. Bere kobardiaren barruan erran dezagun, baina kontziente izan zela bere horretaz, ez? Bai, baina nik nahiko nuke San Jordi bezala erenzugea hiltzen duen asantu bat, edo Inglaterrakoa bezalakoa, edo San Miguel, goi aingeru erraten zitzaiona, San Miguel, garai batean Nafarroako patroia izan zena, Nafarroa libreko zeretan. Baina bat dela marka aukeratzea patron bat, euskararena ere bai, Boy Scoutena ere bai, Frantziako Boy Scouten patroia da, San Francisco Xavier, eta turismoko zerena, turismoko langilena. Ezkara herri normaldu bat, eta hautatu behar izan du hoi bezalako bat, gure.
Bai, personalki biztan dena ezin sartu hortan, eta gainera beldurra eta oso gauza humanoa da, eta gainateko guztia hori seguro, ez? Baina herri gisa ze santutegia dugun. Marka badela. Eta horrek ere, ene pixka teoriara erakarri nahian, hoi bezalako personai historiko bat, herri normaldu libre batean, ezautuko genuen. Eta nork ezautzen horiko egunean, Dr. Navarro, Azpilkueta, arrasgo ez da ezaguna, hori ere beste marka bat. Bai. Bai Polberelek 2 minuto bai edo ja goazen. Bai, zuek erran, jende hasten denan desmaiatzen oioaten, niri eman paper bat eta ja enaiz isiltzen. Ikaipatu bezala, batetik Polberelek eta bestetik Sagasetak, 50 urteko diferentziaz, biak Nafarroako sindiko, eta bata Frantziaren aurrean eta beste Espainiaren aurrean, nola defenditu zuten, eta terminologiare izugarri modernoa dena. Izugarri, biek baliatzen dute Nafarroko konstituzioa. Zaratiegi generalak ere gero karlistetan hartzen zuena. La Constitución española es la que ha abolido la de Navarra, que no es otra cosa lo que se llaman fueros. Eta biek aipatzen dute ere Nafarroko konstituzioa. Tartute konstituzioa dela igualitariena, monarkia parlamentario primitibo bat, eta orduan zer etortzen dira frantsesak erakustera zer den demokrazia, eta hola. Polberelek errantzuen, ez duzu eginen libre 1000 urtez esklabo egin den herri bat, eta aldi berean 1000 urtez libre izan den bat esklabo bilakarazi. Eta lagin zuten frantsesek, liberatu zuten beren herri zera, eta gurea suntzitu, ez. Bia dira bi personaiak ezinbestekoak, beste ez ezagun, erraldoi batzuk ez ezagunak. Eta Polberelek ere erraten zuena, hori lehen errandizu dena, baina bukaera, Frantziako asamblean, gure agerpenak berak konprometituko zituzkeen Nafarroaren independentzia, konstituzioa eta zuzen bidea. Bat, emartan da, hauteskundetan, Partido Konstituzionalistak, espainolak, gure konstituzionalista gara, baina gurea behar dugulako, eginen dugu, gure asamblea konstituzioa egilea aldugunean, baina hemen eren zuzen bide estatua, zuenak gurea birrindu du. Guk bagenu, zuzen bide estatua, eta izan beharko du bereze aktibarazi. Bueno, konstituzioa zuen bidea, horretaz dugu deialdia, araugabe jo, legez kanpoko eta antikonstituzional zat. Nafar nazioak zor baitio geroari bere jokabidea, bai eta bere diputatuena ere. Duin, nola, ezkara Frantziara joanen, zuen hortara, zen horrek. Eta, hoxe, erraten zuen, ez zaio geldituko independentzia proklamatzea besterik, eta segitzen zuen erraten, Nafarroak independentziari atxik diezaiokenentz dudatan ematen duten horiek ez dituzte ezagutzen ez gure mendiak, ez euskaldunen ausardia, ez eta haien amodioa libertateari ere. Diskursoa oso potentea,
lege eskubide eta zilegitasun guztia, tanke gutxi. Eta hori pasatu zen. Eta geroztik hemen daude paperi gabeko horiek hemen agintzen. Hoi da. Gauza txipi bat beste gabe eta ja isiltzen naiz. Hemen ez dugu emanen, baina, bueno, Elpidio Valdés, ezautzen duzu, Elpidio Valdés, marrazki bizidun klasikoa, kubanoa, Juan Padronek egiten duena, interneten sartu, zoragarria da, oso bolita. Eta hor kontatzen dute, Manbisen burruka, espainolen kontra, bueno, kurrikulum bat. Kuba librea da, eta ordan egiten alditu olakoak. Eta aurrek txikitik ikasten dute Elpidio Valdesekin. Eta gaina, espainolak agertzen direnean, agertzen dira, beste karikatura klase bat, sudurra handiagoa, hitz ditute Espainiako espainolez, vosotros, bestias, eta bitartean kubano, aminto direola kubano, eta hola, oso nabarmen da bien arteko zera, ez? Bueno, horretzen zaite Lazkao txikiz, entzuten marrazki bizidun. Eta gero nola Lugoko medikoarek moskerak, eta gero Urkijok, zera parlamentario bat, eta nola ari zarete hemen, iraintzen, komunitate honetakoak diren beste ezaugarrioi, nola diren Espainiako bandera, Guardia Zibila eta Armada eta hori guztia. Eta interpelazio parlamentario eta hola, orduan, gure kurrikuluma aldugun bezala egin beharko dugu, baina argi izanta legea eta dena kontra dugun bitartean, ez dugula ere mirakulurik egiten ahal. Igual bestea da bidea, lehenago libre izan, eta gero kontatuko dugu nahi duguna. Ez orai bezala, zenbat lege dago orain, takit, ulertzen da. Eta gaina eskubide guztia dugula, gure arbasoek bat egiten, eta gauza, gu jakitea eta jakitea baliatzen ere bai. Hori da, eskerrik asko. Nahi gauzue dedikatoria edola, Angelek saltzen badizue. Apa. Bueno, ez da izan denbora pasatu den ere,